mundua aldatuko dela sinisten. Berez konturatzea zerk egiten gaituen zoriontsu, ez kontsumismoa ez dela zoriontsu egiten gaituena, ez? Jon Kareaga, arratsaldeon, ze moduz, Jon? Arratsaldean iaski zen mouz, ondo. Ikasle ingurumenen aldeko aktivista zara, Baskeko fundatzailea eta laizter jakingo dugu zer dan. Hori da. 22 urte, Jon, zema gauza egin dituzun? Ba, dexente egia esan da, eta privilegiatu da sentitzen ez. Ze ondo, Zumaiarra zara? Hori da, Zumaiarra. Ikasle, Mondragon Unibertsitatean? Hori da, lidergotza ekintzaitza eta innovazio graduko ikasle bat. Eta purtsu bat ikasketetatik abiatuta sortuko daudana, inguru giroarekiko kezka umetatik. Umetatik, bai, txikitatik hor zapaguru bila, mendira, salabarduakin da beti naturakin konektatua sentitzen. Eta horre bai privilegiatu da sentitzen naiz, ez? Zumaia bezalako herri poli baten bizi eta itxasua eta mendila ainurre izatea, nire ustez hori izan da hasieratik txikitatik, ja naturakin konexio horrek aldaketara bultzatu nahu. Naturaren gainera daukazuen flitxi karagarri hori ikusten dana, munduaren historia azken ez dakizema 1000 urtietako bertan ikusten dana. Eta purtsu bat, ze txiki sentiarazten gan olako gauza baten aurrien, ez da? Hor egondalako, hor egongo da, gu ez kauzenien bebai. Alaxea. Da purtsu bat pentsarazi, ez da? Horrengo da, tozenak be... Hori da. Eta guk historia guzti hortan, ze gutxi okupatzen du jakitean, eta ze aldaketa sortu du mundu honetan, negatiboki, kasu honetan, gehia esan, ez da, tristura bat emateu eta impotentzia bat, baina indarra aldaketa hori horren parte izateko. Badau, inguru giroari dagokionez, eta naturkrisi bat, eta klima aldaketa bat eragin duena, eta kutsatze maila altuak gure bazter guztietan. Badago mugimendu bat ala ere, Jon mundu osuen gaztiek oso kontzientziatuta ikusten dira gaiarekin gainera, aurre ikuspenak esate baterako, planetaren biziraupenerako eta ez dielako bape honak 10 urtera, 20 urtera, 50 urtera, eta 50 urte barru, zukamen egoteko intentzinu dago zu, orduen zaindu beharko hau dena. Martxa honetan, bidaiatzeten moduan, igual ez, baina espero, hori, honuk esaten duen, Nazio Batuen erakundeak esaten duen arabera, 2030an atzera bueltarik gabeko puntu batea iritsiko gaz, eta 2050an areokerrago gure planeta ez da bizitzeko modurik egongo. Orduan, benetan krisi baten aurrean gaudela. Krisi sanitario bat eduki dugu, izaten pasatzen ari gea, eta beste krisi baten aurrean gaude. Eta krisi bezala tratatzen ez duen bitartean, ezingo du soluzioa bilatu. Gazteen presio hori, iruditzen zait politikarien agendatan sartzeko gaia be bai. Badago, mobilizazioa, badago kezka zuen inguru giroari dagokionez? Pixkanaka gerota hitz, hau danetan daun gai bada, politikaren inguruan marketing iteko orduan hori kontuan hartze dute, baina gero hortikan krisi honek behar dituen neurriak aplikatzeraino, tarte handia dago, ez? Imagina izango zen, COVID-19 horren aurrian, esatea eskua garbitzea bakarri nahikoa dela, eta ez da nahikoa, hola ezin deu krisi batei aurre egin. Orduan, berez, hori lehen esan dutena, krisi honek behar dituen neurriak aplikatu behar diala. Ekologismorantz, eta esaten danien adituekin eta berroetan egon gara, ekonomia ekologiko baterantz, eta hori dena esaten danien da apurtxu bat ikusi zer dagoen, ze baliabide dagoen, horren arabera jokatu, zaindu, dagoen ase gertatzen ari dan orain, maskarillak edozein izkinatan, guantiek botata, batzutan esaten du bai, zeren pentsamentuen gauz. Ja, zertan egea ez, gure planeta da, etxe bakarrak hau, ez dakau be planetarik, igual argi urteta dago beste planeta bat, eta orduan ez dakit na pentsatu du jutia, baina berez hau zeintzen ez badeu, ez dakit ze gertaukoan gurekin gizakiekin ez. Zaintze alde horretara, lehen esan dugu, Baskeko sortzaileetako bat, zer dan hori galdetu behar dizut erropa marka bat, eta gainera jasangarretasunarekin lotuta eta purtsu eta esaten gabiltzena, marka ekologiko bat, jasangarria izan daitekena, ez duen esplotatuko, gainera leku batzuetara bidai egingo dugu zurekin. Jon, harrigarria da, eskolako ekimen bat kontatuko didazu zer izan da, unibertsitateko ekimen batekin. Bai, hori da. Baina bidaiatzeko aukera izan duzue, abentura bizitzeko aukera gogorra izango zen be bai, Jon? Gogorra. Nik negarrazko indet bidaia hortan, da nik onartze eta ez da ezer txarra. Non egon zara eta zer gaitik eta zer da Bask? Bask da arropa marka bat, eta pentsatze du moda dela gizartea transformatzeko erraminta modura erabili dezakegula, ez?
ze produkzio kate hortan, pertsona asko daude, natura kontuan hartzea dakau, eta baina arte ez duguin. Eta nik uste pertsonan bizitza asko aldatu daitekeela kontuan hartzen bali daia pertsona guzti horiek. Eta lehen esatez nuen, hori problema sistemiko badela, ez? Askuntzan oinarritutako sistema baten aurrean gaude, eta berez, ez da posible planeta finitu baten hasten jarraitzea. Orduan, berez, sistema aldatu beharko genuke, nire iritziz, sistema planetak eta pertsonak zentratutako sistema batera trantsizioa duen beharko genuke, baina, guk bazken, pixkat sistema honen kalte ordainak konpontzeko proiektuak ditugu. Hau izango litzateke proiektu bat, unibertsitateko proiektu bat bertatik sortuta, ikasleek sortu duzuena, zergaitik kezka hau, nortzuk bildu zineten, eta gainera bidaiatzeko aukera izan duzu Txinan egon zarete, Indian egon zarete, Bangladesen egon zara bebai, apurtxuet zergaitik bideratzen duzue zuen kezka hau industria honetara? Zinean pixkat arropa marka jasangarri bat nahi genula sortu, bagenekilako moda industria, bigarren industria kutsakorrena dela, ez? Orduan esan dugu, soluzio emango jo. Kontua da ez genekila, ze mierda zeon horren atzean, ez? Ze kaka handi zeon horren atzean. Eta horregatik pixkat indagatzen junginan gai honen inguruan, eta bukatu genuen dokumental bat egiten Bangladesen, Indian eta Txinan, eta bidai horrek guztiz aldatu zigun moda industriakiko genekan pentsamendu hori, ez? Eta benetan esate pentsa genuen, ostras, kotoi organikoa erabiltzea bakarrik ez da ingurumenakin errespetatzea, ez? Beste gauza milaka daude atzean, eta horren kontra jun berrea, ez? Horren kontra eta gauzako betzuz. Baina zausartak, Jon. Bueno. Gaztiek nola finantzatzen dau, dokumentala zelan eitzen da, etxien, ez dakit baimena lortzen dan olako bidaia bat egiteko hain gazte. Bask unibertsitateko proiektu bezala sortzea, eta lokalki produzitzen aztegea, eta gero, Txina eta India jutegea, pixkat hango beharrak asetzen dituen proiektuak itea, ze hori unibertsitatean bai ezagutarazte dugu, nola empatizatu hango gizartearekin da soluzio realak eman, baina nik aprobetxatu nun bidaia hori dokumental bat grabatzeko, eta aldundiari, diputazioari pixa oferta bat proiektua erakutsi nien, esan hau nahetin, ez dakiten kajatze izuen, banekin, bazekien baiek moda industria, bigarren industria kutsakorrena dela, orduan, behaien ingurumen estrategian oso implantaturik dago, ez? Orduan, ez esan ziaten, 10.000 euro lortu genitun, orduan 10.000 euro horiekin gastu guztiak dokumental egiteko eta bidai egiteko? Benefiziok ez genuen atea, baina behintzat gastuak urritzeko eta proiektu honi zentzua emateko ikarrarrizko laguntza izan zen. Orduan, India jo nintzen, nire ekipokoekin, unibertsitatekoekin, eta harren grabatu genuen gauza batzuk nahiko gorrak. Gero Txina joan ginen, unibertsitatean, derrigorra da Txina jutia, eta hor, batean ateanak itxizitxki guten, esan ez hemen ezintzatez hartu, eta ni, ostras, eta hain nola grabatze dut dokumental hau ez, eta joan ginen presupuestu faltan, aion Bangladesea. Eta bakarrik Bangladesea, nekin ez da nuntzeo mapan, Bangladesea ze badalako munduko herrialde kutsakorrena, eta hemen aztealako dana, ez? Hemen aztea mugimendua, Fashion Revolution izeneko mugimendua, eta, gero, igual zentratuko gehiago Bangladesen, baina egia esan da kriston abentura ikaragarria izan zen, nire bizitzako abentura momentu onena pasan ditun, gordinenak eta tristeenak aldi berian. Esan didazulako negarrasko zeurelekuen jartzen nahi, adine bikoiztuten negarrasko egingo nuke, gainera, suposatzen dudalako, eta zer jakin barik, zelan baldintzetan dauden, erdi esklabolanak egiten, 3 eurotan erosteko nik kamiseta hau, ezta? Baten batek lan egin behar duelako, umeak ikusiko zen dituen segurazki. Esan didazunien, Txinan ezin zarete pasatu emetik ezin da grabatu, kontuz, Txina fabrika baten hori esan da beldurtu bai ingo zara, ez da baten bat badator orain, eta nola defenditzen nahi, egoerak dira, nondik irten, ez da? Hori, eta orduan, Bangladesa jo nintzen bakarrik, beldurtuta hartu inberdet, oso beldurtuta neola, etxean inuna bisatu, ze, pentsatzen zuten ere gurasuak, Txina neola, unibertsitatekoekin,
Eta... Bestela bakizu, buelta, ja. Karo. Bestela, neguztian ama galdetzen, Jon, nuntzaude, ja iritsi zea hotelea. Eta, hotela erakustea diote bai, Bangladesen nintzen hotela, ba. Presupuestu faltan, ez lo que hay, no? Baina hori, eta gauza asko ikusi nitu, momentuan enintzanak, umeak asko. Eta momentuan ikustezu, eta esatezu, ez da konstiente bizitzen aizean ataz, Eta batean aurkitzezea, ume baten aurrian, 9 urteko umeak, bigarren aldiz nintzanean 9 urte eskalan hartu zigun ume batek. Eta batean aurkitzezea, ume horren aurrian, iteula lana gure prenda josten, eta igual momentuan nik aldun jantzi ume hori josten izan prenda hori ez. Eta da, 200 kilometrota bere etxetik, egunean 8 ordu sartuz, 8 ordu baino gehiago sartuz, eta 2 euro baino gutxi irabaziz. Eta esatezea, ostras, ze puntutaino iritsi gehan, hau, hola aurkitzeko. Ez talako bakarrik, esan duzuna, amai ezeinak dien jornadatan lan hain gaztie izan da, etxetik kanpo horrek suposatzen duenarekin. Lanetik atera eta danak leku bardinetara doazela, lo egiten alkarren ganien eta bar. Ez daukazula inor. Bai, hori da. Berez, kontua da, hori daka kontsekuentzi bat soldata minimoana, ez? Hau da, bizitzeko soldata Bangladesen dakan, hiriburuan, da 200 euro ingurukoa. Soldata minimoa 82 eurokoa da. Orduan, imaginatu ze diferentzi dagoen bizitzeko diru horrekin, konparatze bali badeu, soldata minimo horrekin. Zer reson hartzen dugun, Jon, guk? Bai. Gero ni gauza batzun aurrien sutu egiten naizelako, ez da, eta eskubide berdintasuna eta ez dakiz zer, eta manetan sinisten dut. Baina gero, geure buruarekin kontra esanak, Zerrez konformatzen garen honekin? Bai, egia da, hori, gero plastikoan gaian inguruan, da arazo bat hemen dakauna. Baina kontua da, gure erabaki ez responsable horien kontsekuentziak 10.000 kilometro da aurkitzea jala, Bangladesh bezalako herrialdetan. Orduan, hortaz konstiente izatea, nik kamiseta erosten nahi naiz, asumitzezu, datorrela espazio basiko batetik datorrela prenda hori ez. Eta Bangladesen zaudenean konturatzea, hortxe dakat. Eta ez da hori okerrena, nik ikusi nituen herrioak laranjez pintatuta, emakumeak esklabizaturik, etxe 5 metro karratuko etxetan 5 pertsona biziz, eta zea gabe, hoi gabe, pertsa gabe, behaien erropa zintzilikatzeko, eta esatezu, ostras, gehien inpaktatu zidana etzan hori izan. Gehien inpaktatu zidana izan zen, nola metro karratu berdinean, txuri bat, occidental bat, edukazio bat jaso duna, gaur egun danetik dakana, metro karratu berdinean zenbat injustizi sozial eta ezberdintasun sozial zeuden, ez? Eta momentu honen nintzen konstientez, ez nenun imaginatzen estena bat kanpotik nik grabatzen pertsona hori. Baina bioira egon nintzen eta izan zen nola, jazta, indet bidaia hau, nire konfortzonetik atean naiz, eta batean etorri zitzaidan dana. Eta bizi izan nun dana, eta orduan abioian sanear esasi nintzen. Normal. Bigarren aldia, esan didazu, bigarren aldia Bangladesera joan zinena, azkanin irudi batzuk hartzen zaudelako, eta helburua dokumental bat alako eta finantzazio horretarako dalako. Irudi hoben bile edo abiatu biher, eta behar zen dituen beste kontu batzuk egitera abiatu behar, eta bertan harrapatu zaitu honek danak, bai, bueltatu biher Euskal Herrire, orain ez dakizu, noiz bueltatuko zaran? Hori da, kontua da, Bangladeseko bidaia hori eta gero, lehengo bidaia eta gero, crowdfunding kanpaina bat irik genula, 7.000 euro lortu genitun, bertan taller sozial bat sortzeko. Pentsatze dugu hori, ados, lokalki produzitu berdeu, baina hango gizartea suntxitu deun gizarte hori buelta eman berdeu, ez? Eta transformatu inberdeu, ez? Orduan, hori transformatzeko modu honena, gu pentsatze dugu guk erramintak aportatzea dela, behaiek aldake daiteko. Guk ez gain hor, Bangladesh bezalako herrialde bat aldatzeko, baina guk erraminta eta kontzientzi hori aportatu berdeu behaien kabuz aldaketaren parte izateko. Eta orduan pentsatze dugu modu honena hori iteko gure taller soziala izango litzatekela. Prezio justu bat eman, gauzei bai, jendari ordaindu egiten dan lanagatik. Hori da. Ez dugu behar 3 euroko 10 niki gainera. Eta portxu bat pentsatzen badu ez da, era justu baten egindako erropa bat, askoz biziraupen luzeagoa daukana, askoz material hobeagoekin eginda dagoena eta bar. Gitxiagorekin ere, algara bizi. Azkanien ez da inzaila geure buruentzat behariketa egiteko, baina... Kontua da, ez gala konturatzen moda industriakoak
kriston impactuak ala hemengo gizartean. Ze itigue eta moda eta mobilak eta ordenaio eta dana, ez? Itigue kontsumitzea gauza bat berez ez deuna ber, eta zer aportatzen ez digun gauza bat, ez? Eta kontsumismoan eta materialismoan oinarritzen da sistema honek, kontsumismoa berdu aurrea jarraitzeko. Eta guri kontsuma azte digute, ez? Eta konturatzea, batean 5 euroko kamiseta horrek, zorientasuna emate igula 5 segunduan. Gero 5 segundu pasatakoan, beste kamiseta bat berko, eta horrea bultzatze gu. Orduan berez, eta konfinamentu hontan ekan esperantza, berez konturatzea zerk egiten gaituen zoriontsu, ez kontsumismoa ez dela zoriontsu egiten gaituena, ez? Berez zoriontsu egiten gaituena, igual, lagunekin egon, zerbeza bat hartu, amonai besarkada bat eman, edo egun senti bat ikusi, edo eguzkia itxason sartzen ikustea dela, ez? Eta benetan olako gauzak aportatzea guela, eta hori da minimalismoa. Ez du ber, hainbeste gaur egun armarioan dazkagun, hainbeste arropa horiek, ez? Orduan. Taller sozial esan didazu, zintzilik eukiko zuan, nortzuk daude taller sozial horretan, eta ez dakitza etorkizuneko proiektua izango dan, Jon, ja behin hau ezagututa apurtxuet honetan jarraitu nahi duzu, nahiz eta karrera maitza zen, eta ia dokumentalarekin eta egunen baten eginda maitzen dan, baina ez dakitz ja esan didazu, bizitza aldatu dizula honek danak, eta apurtxuet kontzientzia hartuta bertan badaukasun aukera. Hain ezin detatzea gota, nik eukiet privilegio bat, eta eski onartu itet, inorrek ez da aukera Bangladesia bakarri juteko eta horitan agrabatzeko, ez? Eta behin hori ikusita, nire erresponsabilitatea da hori kontatzea eta hortan lanitia. Eta ez dakit nola izangoan, basken izangoan etorkizun baten, argiakat proiektu, gradua mailerako proiektua basken ingo betela, eta gero ez dakit zetorrikoan, ez? Sobre la marcha, igual dokumentalak ditu gai desberdinen inguruan lantzen, edo basken jarraitukoet. Hain kooperatiba sortzen nahi geha, taller soziala, hori, lehengo urratxak eman genitun, berriro bueltatu nahi deun mugak irikitzen dizkigutenean, eta hori, pixkat, ez dakigu nondi norakoak ez dazkigu hain diz, ez dakigu noiz irikiko izkiguten mugak eta Bangladesha juteko aukera izango dugu. Bask arropa marka hori eskuratu daiteke? Bai, bask.eus horrealdian, web horrian, eta hortxe dago, eskuragarri. Eta hor dakau informazio dana, nondik datorren erropa prenda bakoitza, hori estatu mailan produzitzen nahi geaz, hori Bangladesha ezin izan dugun, eta nola gure begibistez ikusten ez deuna izin itxi, orduan Bangladesha juteakoan orduan hasiko gehan produzitzen, ez? Bitartean, pentsa nahi jo deu. Bada espada. Hori da, bada espada, nahiz eta ziurtagiri hilakuki, ez ditugu nahi sinitxi, nik ustez begibistaz ikusteana, asko zerralo dala beti. Jon Kareaga, 22 urte, esan dugu zema gauza eginda, zema gauza egiteko. Bai, asko. Zederra zu ezagutzi, Jon, hemen egongo nintzen, jarraituko nuke, zegoaz berbetan. Indar hori, batzutan bitu, zeu ezetu eta neupe esaten dut. Venga, bai, aldatuko mundu edan onartien egunen baten. Hori, eskerrik asko zuei, hemen oteatik, berez, placer handia dala, eta hori eskerrik asko. Opa, Jon. Eskerrik asko.